kasu askotan pasala, ez igual ume batzuk ba hizkuntzak inola bakaunak euki izan deunak lilura berezi bat edo erakarpen bat edo ba momentu hortan astezea zerbaiten bila edo eta pixkat asede betetze zaitun espazio bakarrenetakoa esango nuke bertso eskola izan daitekela, ez? Eta ordun horra hasi nintzala bertso eskolan eta pixkat ba ezakit gurpil bat bezala izan zala edo eta hortik ja eskolarteko sariketak, gazte sariketak eta gero ja bapaten plazan neola eta ordun berandugo, ez? A posteriori edo galdetu nioela, bai. Bertsolari modura hasitak ikusi zenun, igual humoretik bertatik ere edo bertsoaren esparru barrun humoretik tiratzen ezakela dola, edo? Bai, bueno, orban ezkan bizipen diferentek eta bat bazan humoreakin eta batez ere humoreakin frustrazio moduko bat, edo ez asmatzeana, edo ez funtziona, pixkat, hortzeuden logika edo joko arauetan ulertzeana zein zan nahi zegokidan humore mota, edo ze nundikin barrun humorea eta pixkat hor eroso, ez dut, ustez lehenengo sentsazioa horrena dakatena. Frustrazio puntu bat edo da, bai, bai, zazu. Ba, ni irratian hasi nintzen lanen, eta nahiko azkadar jabetu nintzen, gero, zu esan ez duna, ez da, hasi eta gero, ez da, egual pixka forma ematen, edo jabetzen nundik tira nahi ote dezun, eta gero atzera behira jarrita, igual izan nahiz. Bueno, letrek liluratu duten ume bat igual bai, berezik itxorakerik esateak liluratu duten ume bat. Eta gero duela gutxi basan, monologoen kontukien, stand-up komediaren kontukien oso erotutan ebilen, da alako baten planteatzea. Hasiko nahi izan ero ni? Eta hola izan nintzen. Nik berezkotasunan, oza berezkotasuna hitzak, bastante, zakit. Fiskatatzeak ematen. Ja, oso mugatzailea dela, ez da. Ala jaio batzea, ongi etorri, humore gilean, Olimpora. Bestela ez, ez da. Bai, norbaitek ezakit, barita batek iniko balizta ustez, dena bezala, entrenatu daitekela, arreta hortan jartzen badezu, saiatzen badzea, ekiten badiozu azkenen uste. Nik nire kasun jabetu nahiz, atzerako bidean hola egin behar izan duten askotan, ze, esan bezala, umetatik nabaritzen duen humorerako zen hori edo baneukala, baina gero, gauza bada, bapateko ateraldi horiek edo izatea, gero esatea ez, bale, ordu terdiko ikuskizun bat iratzi garra daugat. Hori zenarekin ezin abet, eh? Eta atzerako bidea diot, ze, bueno, badaude formula batzuk hor, eta badago humorearen matematika moduko bat, eta orduan, bueno, kurioso izan da, zentzortan, igual, zenak aginduta ateratzen zaizun hori, gerora azertzea da ikustea, honek ala eta ala funtzionatzen du, elementu hauek, igual, momentuan nahi gabe, baina hola antolatu ditu alako, ez da? Zaten, atzerako bide hori egin, eta ia saiatu planteamentu horrekin, baina da. Bai, nik uste, gaina senagatik balitz, nire kasu pertsonalean mintzat ez nukela, ez nintzakela humorera iritsiko edo ez, nik eukiet oso barneratuta, bai, askotan zabaltzean ideia hori emakumeok ez daukagula humorerako senik, ez daukagula grazirik. Enkasi ilatzen zaitu da, bai, eta nik nire buruari ere sinestarazi niola hori, eta nire zean, bai, izan da kontrako bidea, nolabait, hausnarketa batzuk egitea, teorizatzea hori eta pixkat senari buelta ematea gero humorera iritsi alizateko, ez? Hainbat urtetan lan hori edo funtzio hori bertsolarik bete dute. Holtza gaineratera eta humorea egitearena izan da bertsolarien kontu bat eta nire disiplinari dagokionez stand-uparena izan da oso gauza anekdotikoa eta eondia eta eindia gauzak. Baina, bueno, ez da olako estena bat eta gihar bat sortu eta irutzen dait hori disiplina guztietan bezala zuk aipatzen nuen. Bertso eskola nola hasi zinen. Horrek bermatze dugu, bertsolari mordo bat egon gala eta batzuk aurrera ingautela eta bestek ez, baina oinarri bat finkatuta badagoela eta estena pari dagokionez ez dago inundik inorare finkatuta. Eta gero humore tonuari dagokionez ere, bueno, igual oroar izan gehala nahiko atxeginak eta oso etxeatarira mugatutako humore bat eta topikoetan eta hortan irutuzait dena daukagula egiteko. Osa, hain dik ere ez dutean kostatzen hori, ulertza benetan euskarak deneako balio dula, ez? Hainbeste errotu gehala hori eskolako aditz taula perfektu eta aitorren hizkuntzarra, Europako hizkuntzazarrena ezakizer,
nolabait funtzionaltasun falta hortatik eta funtzionaltasun faltakin batea ez ikustetik ludikotasun bat ere uki dezakela, balio dula jolaserako, balio dula gozamenerako, divertitzeko, horrek ere humoretik ez zote duen pixkat apartatu. Ba, bai, zelantzea, bai. Eta hartu nahi zentzortan asko guztatzen zait, euskeraz ari zehala aztea erabat, eta euskera bigarren plano batera egartzea. Euskeraz ari naiz, eta normaldu ezagun hori, eta bai, gure altxorra, eta nahi ezun guztia, baina baina. Hoi azuta, guazen lokazetan sartzea, eta guazen aritzea. Nik hortan, nahi deixente laguntza egiten irizpida oso komediaren zerbitzura egiten hautaketa da. Askotan gertatzen dalako baita, eske hitz egin nahi dut honi buruz. Baina gero ez padukazu ezer honik, material honik ateratzea ez pazaizu, ba, esan, bueno, sentitzet, ba, jo, igual, aurre ikuste detzen itun bestelako gai batzu, esan, bo, ez txistea hain da honan ere ustez, hau sartu gara dugat. Orduan ere irizpidea nintzat izatea oso humorearen zerbitzurakoa. Osa, nik bai ulertzeta azkenen humorea arma politiko bat ere badala, eta badala eragiteko modu bat, eta holtzan nahun momentutik nahi detela gaina eragin, ez gauza batzutan, orduan bai humorearen zerbitzura, baina bueno, baita ere humorea beste gauza batzuren zerbitzura. Bai. Bota. Nei guztatzen zait humorea egitean horabide guztietan. Egia eta liburua irakurtzen, eta erabat konstiente naiz ni ere, pentsamolde ideala alako, hau humorea da, eta ulertu ezagun humorea bezala, eta mugatu ezagun esparro hortara. Hori da utopia bat, zero argi dago praktikan, zutxistea bota, eta jendeak nola hartuko duen, jendeak ero zertarako erabiliko duen hori, ze jarrera uspotuko ditun horrek, hori ezin ez du kontrolatu. Baina hori esan da, niri gustatzen zait humorean norabide guztietan egitea, siniste detelako eta gustatzen zaitelako pentsatzea humorea errealitatearen isla bat badala. Eta zentzu hortan, humorea beti gora soilik inbardala esaten duen jendea, iruditzen zait hipokrita xamarra, ze gu bizia norabide guztietan. Orduan, gero komedia egiten hasi eta mugatzea hori, ez, komediara ekarri bagarrik beti gorakoak, eh? Ba, iruditzen zait disiplina erabat mugatzea, eta iruditzen zait izatea hipokrita xamarra esan bezala, zure egunerokoan ez zea hola bizi, eta exigitzen diozu humoregileari ez egin dezala, irudikatu dezala alako mundu ideal bat existitzen ez dena. Hoi da nahi pentsatzen dutena. Bueno, ni orduan igual pixkat hipokrita nahi. Baina, san ikustet, humorea gizartearen isla badala, baina aldi berean badala mekanismo bat edo tresna bat ere gizartean eragiteko, gizarteara aldatzeko, eta hor aldaketa batzuk emateko. Bueno, bai sortzen dela humorea gizartetik, baina aldi berean gizartea sortzen dula nola baitez. Eta orduan, ez dakit, humorea bere hortan iruditzen zait ez dela, ezakit, iruditzen zait trampa moduko bat esatea humorea da, humorea nork egiten duen nundik, nori buruz, nik pertsonalki, eta bakit egunerokotasunen, banaizela zapaldu, banaizela zapaltzai, eta bauzkatela harreman horiek goiti bera beti gora, baina gero nik holtzara eraman nahi dedan humore hori edo erabili nahi dedan humore hori bestela ere egunerokotasunean, normalean saiatzen naiz ez dadila izan goitik berakoa, hain zuzen ere, ni beran nagonean konstiente naizelako, ez? Goitik bera egiten dan humore horrek zenbateaino mugatu dezaken behian dagoen hori, zenbateaino mingarria izan daiteken, ez? Eta ustet hor, pixkat, eskala sozial hortan, segun nuntzauden ere ez lehen esan dut, ez? Ni humorera nola iritsi naizen eta netzako ez da kasualidadea, igual zu nola iritsi zean edo ni nola iritsi naizen eta hain zuzen ere nik esatea. Ja, bakoitzak zebide egin duen, ez da? Nik beti gora egin nahiko nukela edo parez parekoa ere asko estimatzen dutela, ez? Norberak norbere buruari par egiten dionean eta publikoak horrekin konektatzen duen, ustet humore hori oso osasungarria dela, inkluso sanatzaia, ez? Eta ni bai saiatzen naiz goitik berako
umore hori ez egiten.